material pilo bat dukan, aurreko urtetakoa, hasieratik ez, baina duela urte askotatik argazki pilo bat, eta ikusten bazala ondare bat izan zitekena bai inauterina eta bai bestela ez, Tolosan ere bai inbesteko material hori eukitzea, eta hori dena bilduko duen leku bat izatea nahi dugu eguna ez. Orduan, ez da, pixkat erakustatik, aur jaialdin barrun, indeu argazki historikon zea bat, bilgune bat, eta 1985 urtetik argazki zarrak eta topatu ahal izango dira. Eta honez gain, elkarteko gainontzeko sekziok ez, bere garaien arrauna eta egon zan, horiek guendikan ez daude inda, baina ideia da mendikan aurrea pixkat halako gauza zarrak eta ateatzen jutea ez. Hoi da berrikuntzatako bat, bigarren berrikuntza mozorro lehiaketa idagokionez, hiruetan izatezan, eta pasatezian lehiakide guztik jubilatuk eta dauden hortatik, leku hortatik, eta bertan posatzen zuten, argazki batzuk ateazitzazkien, eta gero ja jutezian zuzenen aur jaialdia. Aldaketatako bat da, aldaketak guztiz errotik aldatu dugu, eta oain izango da, webgune honetan pilatuko da, ez? Parte hartzaiek WhatsApp bidez, email bidez edo Facebook bidez bialiko dituzte argazkik edo bideoak, parte hartzaienak, etxetik, eta gero bozkatzeko aukera izango da, hirugarren aldaketa nagusioi, aur jaialdiana izango litzake. Lehen atxaldez izatezan, atxaldeko lauetan. Aur jaialdian ordua finkatu da 12 eta aurretik, hemendik Beletatik kalejiran ateako die bai txaranga eta Burondi terraldoiak, 12 laurden gutxita deola, eta gero elkartuko beha triangulon 12tan, aldik kalejira bat iteko leidorrean jau, gero ja emanaldia ja iteko. Emanaldia ez da asko aldatu, gauza batzuk aldatuko die, baina betikoak azken urteetan izan dana pixkat izangoa, Don Martiniongoa, Txirrimir eta Txiribiton, eta jaialdi polit bat izangoa. Aipatu gero, sarrerak aurreko egunen atxaldeko 6tatik aurrea jarriko diala Leidorren, eta egunen bertan 11tatik aurrea, eta prezioa izango dela euro batekoa. Mozorro lehiaketan parte hartzen duten guztik doan izango dutela sarrera,